Kaixo Zaldibitarrak. Egoeran hasi bizi dugunotan, bai herrin, baita eskualdene. Hasteko nire eskerron adierazi nahi dizuet, Ordiziko foku honekin lotuta, proba iteako eskatu, proba itea jun, eta etxen bakartuta egon zeaten herritarrai, baita zuen etxeko ire. Jarrera eredugarria izan da. Bestetik, eskualdei eta Ordiziko herriri, orokorren, animoa adierazi nahi diet, eta baita nola ez, Adurre Zenarro Agirre Ordiziko alkateai eta Ordiziko udalai ere une zail hauetan kudeatzeko iten nahi dien ahalegin horregatik. Ez da erresa Adurre behar dion bezala itxun erabaki egokik hartzea, baina tamalez, eta eunotan ziurtatu ahal izan deunez, bizi deun informazio ezak oztopo asko eragiten ditu. Gertaera honek agerian jarri digu zer izango dan normaltasun berri esaten zaion hau. Alegie, aurre atzeako dantza bat, noiz hasidan bai, baina noiz bukatuko dan ez dakiuna, ziurgabetasunez eta aldaketaz betetakoa. Eta dantzatzea daokigu eta dantza ingo deu ziur egon. Hortako bi esku luzatu nahi ditu udaletik. Esku bat, herritarrai, zuei. Lehen aipatu dut, gazte asko, Ordiziko foku honi lotuta jarrera eredugarrie izan duela. Foku baten egonezkeo, osasun zentroa deitu, proba iteko eskatu eta bitarten eta emaitzak iritsi arten etxen bakartu. Hoixe da, denok gogon izan behar deuna, hemendik hurrengo hilabetetan ere, jarraitu beharreko prozedura, nolabait denok babestu gaitezen. Ordiziko alkateek behin da berriz salatzen do, jasotzen nahi dien informazioa ez datorrela goiti bera, baizik eta beti gora nahi diela jasotzen, eta informazio horri esker nahi diela hartzen nahi dien erabakik hartzen. Herritarren galdik aiatzen nahi zaien informazioi esker. Eta esan deten bezala guk ziurtatu ahal izan deu, hoixe dala daukeun, udaletakeun informazio iturri bakarra. Iturri honena. Horreatik, luzatzen dizeu eskue eta eskatzen dizeu mesedez, jarraitu behar den prozedura hori, fokun baten izan balin bazeate, edo sintoma balin badituzte, prozedura hori jarraitzeko eta aldi beren udala informatzeko. Batetik, konfinamendu garaitik, naiz eta orain martxan ez dazkeo, bere alaxe prest gaudelako, ordu martxan jarri genituen hainbat zerbitzu martxan jartzeko etxen egon behar duen famili hori babestu eta egon dedin, eta bestetik nolabait baloratu ahal izan dezaun herrin bertan hartu behar ditugun neurrik zein dien, benetan hala behar balitz. Ez dakeu beste iturririk eta mesedez udalara deitu eta eman halako kasuen berri. Bigarren eskua Eusko Jaurlaritza eta Osasun Sailai luzatzen dio. Badakigu beharrezkoa eta ezinbesteko izango dela elkarlana. Eta hau aurreatako balima da, erronka handi hau, elkarlanen izan beharko dela. Baina elkarlaneako informazioa partekatu egin behar da. Eta ezin da errepikatu ez da zilegi udal agintariek prentsaurreko bidez eta komunikabideen bidez jasotzea informazioa. Biden ezer ikasi balin badeu, egoera hontan aurre hartzek ze garrantzi dauken da. Eta aurre hartzeko informazioa behar deu udaletan eta herritarrek. Beraz eskatzen deu, gardentasunez eta trikimaili gabe, ahalik eta azkarren emana izan dedila informazio hori. Holako egoera bizi izan du gendun, otsailen Mikel Langaiekin justu Ordizita Zaldibiko udalek. Eta gai honekin ere berriz errepikatu egiten da. Mesedez, informazioa beharrezkoa dugu. Luzautako eskuk hartzea eskatzen dizeu, beraz, bai herritarrai, baita osasun sailai ere. Elkarlanen eta arduraz jokatzea dagokigu. Momentuz, Zaldibin ez dakeu, neurri berezirik hartu behar izateko egoeraik. Beraz, lasaitasuneako deia egiten dugu. Aldi beren, pixkat atzentzen nahi zitzaizkiun, hainbat gai gogorarazi nahi ditugu. Distantzik bermatzea, eskuen garbitasuna zaintzea, eta musukoa erabiltzea
batez ere leku itxitan eta distantzik bermatzea zailedan lekutan. Zukati eta danokati esate gendu. Berdin seitzen dugu esaten. Zaindu gaitezen denok. Bukatzeko, hemen dezue Zaldiriko udala. Kontutan izan gaitzazue eta mesedez, era batea edo bestera, jarri gurekin harremanetan olako kasuk dienetan. Eta erabili udal informazio kanalak, bai web orria, Zap, WhatsApp kanala, gai honi buruz ematen dien informazioak jasotzeko. Eskerrik asko eta eutsi goien.